Aldiak horixe badira, aventura handi bat dira, baina ez da aventura bat bakarrik, ez? Nire ustez bada ere, aventura ez gain beste elementu, badago inkonformismoa, badago arriskatzeko erabaki bat, badago kalkulu handia eskatzen duen operazio bat, eta badago guztiaren gainetik, imaginazio handi bat, imaginazio handia eskatzen duen gauza bat da. Eta horrengatik guztiaren gatik, nire ustez, nire izaten nuen, proiektu aurkeztu nuenean, nire ustez, iesaldi batzu dira benetako artelanak, artelan mobilak, kasik, eta horregatik, eta beste alde batetatik ere, normalki ies egiten duenean norbaitek, bueno, ez delako bakarrik, ze aventura, ezagik zer baizik, eta nik behintzat pentsatzen dut ere gizakiak preso mantendu nahi dituzten epaileak eta juezak eta poliziak eta guzti horiek nola humilatuak izan diren beren aurpegiren aurrean, niri esaten nuen bezala simpatia eragiten didaten gizaki bihurriak dira iesleak, eta orduan, liburu horretan kontatu nuen horien historia.